A ver, es que vas a estar avisado. Kaixo, hasiko gara, gutxi barru, baina... Nondik doa korrika? Orain ikusiko dugu. Handikan baitu korrika kasihera berria, Bilbon ospatzeko tamba kilometro azkena. Salvadorren babesean emanen du lehena, gure peletik Bilbora abiada dikorrika, gure peletik Bilbora abiada dikorrika, Euskara da kanporata denok korrikara. Euskaldunak herrietan ahaldun gaitezen, eta gure mintza eraz denok arrogago zen, gure peletik Bilbora lekuko agidatzen. Izakatea eten gabe oro blaster guazen, gure peletik Bilbora abiada dikorrika, gure peletik Bilbora abiada dikorrika, Euskara da kanporata denok korrikara. Euskaldun den guztiak burua altxabeza, Morenean ikusteko Euskaldunon hizkuntza, korrikazale guztiek hause eskatzen dute. Nola zabaldua dagon prezia bezate, gure peletik Bilbora abiada dikorrika, gure peletik Bilbora abiada dikorrika, Euskara da kanporata denok korrikara. Gogoa konpli dezala Euskal jendarteak,
Euskaldun bihurtuz datozen urteak, 10 egun eta gauez korrikata euskara. Euskaldunei eskerrak bizturik sugarra. Gure peletik Bilbora, abiada dinkorrika. Gure peletik Bilbora, abiada dinkorrika. Euskara da kanporata denok korrikara. Batzuk herria zoroit euskara zahantzi, bertzek euskara maite herria gaitzetsi, hizkuntza eta herria bere doatzi, berek nahi daukute honerazi, bata bertzea gabe ez aizkela bizi. Gure peletik Bilbora, abiada dinkorrika. Gure peletik Bilbora, abiada dinkorrika. Euskara da kanporata denok. Korrikara! Atajatzetik Bilbora. Gure peletik Bilbora, abiada dinkorrika. Euskara da kanporata denok korrikara. Gure peletik Bilbora, abiada dinkorrika. ure peletik Bilbora. Abiada dinkorrika. Bueno, equipo, egunon! Berriz ere arkakutsa arratsaldeon! Zer moduz gaude? Hombre! Gaur ere, korrika komentatzen ibiliko garela. Nola ez? Bueno, ikusten duzen bezala, nire hotsaila dago atzokoaren ondoren. Bueno, eske ze emozioa atzokoa. Ze ongi pasatu genuen eta ja igo dute bideoa. Así que, zuzenean ikusteko aukera izango dugu. Ez dut prestatu, baina horretaz gain, hau bai prestatuta dudana, da gaur goizaldean Oiartzunetik pasa da korrika, eta eduki sortzailea den agian ez plataforma komertzialetan, baina komertzialetan ere izan dena, kafearen semea izenarekin, gero Jokin Pa bezala aldatu zuen izena, eta bidali digu minikronikatxo bat. Baina, bueno, gaur Jokin ez dago hemen, baina baditut bigon bidatu. Atzo ian egon zen, eta gaurkoan, a ber, topatzen ditu dala. Bueno, hasiera errasti, baldin bazaude hortikan, emango dizu pixkatok. Oraindikan moldatu behar dudalako korteak. Baina, bueno, zuekin, eta zuekin ez, nirekin hemen, baina gurekin daude Andoni Bigimunduan eta Andrea González. Hola, zuek! Kaixo! Orain bai, Andrea, itzonik Hola, ezak. zuek. O sea, vale ya. Qué frustración. Are! Zer moduz zaudete? Super ondo. Va ondo. Oye, Korrika alde batetik bestera. Buah, literalmente, oin dela 10 minutu dutxan eguan. Eskizu ez amaten dutziak. Claro, Bergaratik noiz pasako da? Zapatuan, dala erramu zapatua, eta izango da superguai, ze pasatzen da goizaldian, eta gero, ja, zen da eguna, oza, dari postua kalian, animalixak, da egun osoko juerga bat izango, eta zen da korrikak. Muy fuerte, eh? Niri begira, ja txitxipurdi. Osea, eske daramat ostegunetik living. Osea, eske, claro, izan da oso hasiera oso horrela niretzat. Ze, hasi atarratzen, baina pasatu du kasi egun guzti hauek Nafarroan. Eta ni ez naizenez bat ere Nafarra, pues... Bueno, aprobetxauko premia mateko, nire lehen guztuek korrika indabe Nafarroan, hango herrixan, eta super emozionok, osea, zeren, vamos, txikixeak eta, bai. Me encanta. Eta zeuden pozik? Bai. Ni bai. Eta zure lehen guztiak. Bai, txikixena daukala 4 urte, korrikan sustau inzan, osea, korrika txikia inin zeban, de hecho, tipo, lekuko moduko bat eruan zebala esan du, ezakitero izango da. Baina gero, korrika ofiziala pasau zanian, sustau inzan,
Bai, Karo, eski Bai, estimulo gehiagi. zaharrenak, vamos. Zaharrenak galdetzen, aldale kukua eruan. Zani bakariño, Ejatu tokatzen. Baina, bueno, pues sí. Ari naiz egiten hemen konposaketa bat. A ver, gauza bat iruñen, nola TikToken en directo bai. Itxoin, oraindik ez? Nago frogatzen atzo, pintzatu zitzaidan. Eta gaur titula izango da, korrika ja ez dago. Bueno, bai, eske korrika Nafarroan dago, jarraitzen du Nafarroan egoten. Bai. Bai, atzo Gipuzkoatik pasau zan be bai, ez? Bai. Claro, Tolosatik, Iruratik, Hernani. ze zonalde. Ai ama. Bueno, jakin, TikToken ez didala uzten, nola da, jartzen zuzeneko irudiak, ze egiten dit, ez baneatu, baina ez direnez nire irudiak, pues... Ja, ez da ulagatzen. Bai. Bale, eta gauza bat, zuk ikuste duzu zer jende dagoen? Uste dut ikusi dezakedala, nortzuk dauden. Komentatzeko aitzeko jendeak berba. Bai, baina badakizuen nortzuk bai dauden, Twitchen, Bai. Arratsaldeon, Igone, Arratsaldeon, Estainu, bueno. Hola, zuek. Kaixo dano, Twitchetik. Zer moduz zaudete, zuek, zer moduz ari zarete eramaten korrikarena? Ba, eske gauzia da, Bergaratik zela pasatzen dan, praktikamente azken aurreko gunean, bueno, bai, oza, zapatu goizian, Bai. ondioka gare... sin el prácticamente. Bai, esperuan bezala, ez? Osea, niri gertatzat korrika hasten dala, baina Bergarara heldu arte, sarela hor, como, bai, hor dago, baina hori bai, noizian behin, 24 ordua begiratzen, bueno, hor dago gure lagun oier, pasatzen da dela 24 ordu ikusten, 24 ordua. Osea, da nire taldekoa. Da zure taldekoa. Bai. Eta aurrekuan genen juergan, eta tipo esan alo orduro. Venga, guazen korrika ikustera. Ja, Durangon. Osea, Karo, zegoen zineten Durangon. Bai, larun batean egon ginen Durangon, oiu bat Palestinara jaialdixan. Eta, klaro, itxesan kriston berua, bueno, kriston eguraldi hona itzeban, eta gare Iruñe pixkatxo bat penatuta bebai, Zeba. bere, jartzen da belako astebururako eguraldi txarra horrela, eta, klaro, Ja. asteburuan erramu zapatu aspatzen dugu Bergaran dela ferixa bat. Eta gainera korrika da, torosa da, biderbi. Orduan, pixkatxo bat da, negarguria, eguraldi xagatxe, baina ala eta be, Andrea xortak jarri eta korrika itxera goriaz, Bueno, ojo, Andrea, prestatzen ibili da. Hombre, es que hori supergutxitzen da berba, claro, ni hasi naiz korrikarako prestatzen. Baina ez dut lekuko aruan berrautzen. Zat. Ze, iateruan ginen Andonik eta Bixok, orduan, alordatik, ozik. Eraman zenuten batera. Bai, oindala, azkenengo korrikan 2 urte, bai. Bai, eta hori, baina, bai, ebilin naiz prestatzen ilusio da, azkenengo bidezitan ez dutelain, ESB, eta orduan nagoela un poco, ba, bueno, nire asmo esan gaur kutia korrika itxera, eta zegin dut, ba, aprobetxeu talek guzuek. Orduan, baldugun ez korrikara con 0 unidades de oxígeno. Zu lasai, Andrea. Bueno. Eskutiko eta korrika itxera aurrera. Pixkanaka. A ver, sin más. No? Kontatzen badizu nik aguantatu nituen, ez dakit ez da iritsi ziren 500 metrotara. Bueno, baina lekuko eraman zen du. Lekuko eraman nuen! Hola, ma! Kontau pixkatxo bat ze mozino da Bien, lekuko eraman. Muy fuerte. Bai, izan zen superunkigarria, ze gainera egin genuen iruditzen zait kudatu genuela nahiko ongi, ze ziren 1000 metro, osea ez zen kilometro erreal bat, baizik eta begira, badaude TikToken, Adriana dago, haupa Arratsaldeon, Kaixo TikToken! eta orduan banatu ginen bikoteka. Orduan, eskatu genuen, esan nuen, gulenengo! Itoin. Vale, Juango, Itoin. Kaixo! Kaixo! Muy guapo! Ai, Andrearen ama, onena!
Sobre la corrica dice tu prima, Titi, Andrea tiene aquí, ¿ya ha hecho la corrica ella? Sí, Digo, no, el Paypal. Claro, el del año pasado, toda emocionada. Dice, pues igual me llevo yo, ¿eh? Sí, es el de este año. Ya, pero ella no sabía. Ah, vale. Vale, pues. ¡Hala! Agur! Agur bego, gorantziak. Igone, Guapo. TikToken ere. Bueno, ja gaude TikToken, Andrea, gaude TikToken, gaude Twitchen, gaude YouTubeen, eta Instagramen lortu dut nola egin, baina kontua da, hartzen duenez OBS-tik dagoela deskonfiguratua, ze dago OBS-a eginda Bai, horizontalean ikusteko. egiteko. ¡Qué fuerte! ¡Bai, gare! Eman like. Ay, itxoin, no lo echen da hori. Ah, mira, visibilidad restringida. El live no puede recomendar su visibilidad, se restringirán los resultados porque incluye contenido no original o reproducido. Eta zein da? Bueno, en ella Juanines. ¡Qué fuerte! Es un excelente como si... En fin. Bueno. Vaya, hasta. Ez, genen komentatzen hori, lekuko eramatia zelako, ez dakit da, responsabilidadia, baina aldi berian da, olako emozioa, eta Iruñek atzeraman zebala zoan komentatzen, zebela berez batxandaka, ez? Metro, kilometro horren barruan, edo, eren zati horren barruan, eta karo Iruñe guk, Andreak eta Bixok, herriko jai konpartxan, Bai. itxen dugu lan, edo, gotenga bertan, eta orduan, guk itxen duguna da, urtero kilometroa hartzen dugu, eta... Xaxau. Xaxau konpartxa, bergaran. Eta goiaz turnatzen, eta oindala 2 urte, okau jaun, Andrea eta neri, eta izan zen, super guai. Es que da super fuertea. Gainera, dago bideoa, eski gaur, egon naiz, goizian behaikin izenean ikusten, ze, claro, nino ba super urduri, ze orduan nintzen 0 unidades de minutos korrika. Eta orduan, tipo, ikusten da nola, hartzen abelan donik lekua, eta itxen doztan raka. Zari, venga, abiso batera. Andrea, karri eskua. En plan, pegau. Ja, eske da zaila eramatea, eta jartzen Bi diren... pertsona. Eta jartzen direnak 3, osea, atzo nire lenguzinek eraman zuten 3 batera, eta aldapabera nio. En plan, A ber, maitiz, osea... Komentau geinke, lekukua jauzin zala eta mesuerten izala. Hori noiz izan zara? Molfort. Hori izan zan, Altsasun. astelenian. Bai, Altsasun. gainera, tipo persona importantean. Zeukan, rollo, korrikan alde pila bat indabenak, eta, osea, zuek, eske, ando pasatzen jaun hori guri, jo, en plan, ezin gai izan, euskerazko eduki sortzaia, osea, tipo horren kontra. Ojo, imaginatu, hor egin dutela kanbiazoa mezuari. Eta mezua izatea, jarraitu eduki sortzaile euskaldunak, ezberdin euskaldun. Euskaraz edukia sortzen dutenak. Nire ustez, eta hau, ikusten da bezienak, urrengo sartaldiarako, eukuko da bebentajia, zeando nire ustez urrengoa izan biada, zure esku egongo bazan, korrikako lekukoan mesua idaztia, zei idatzeko zinun. Super ideia ona iruditzen jate, Andrea, urrengo Kontxe bertan bihaltzen dozu galderia. Urrengo denboraldirako apunta gutxen dugu. Bai. Daukat hemen duda bat. A ber, zuek dakizuen, lekuko bat bakarrik dago. Eta denbora guztian da berdina, edo bat baino gehiago dare eta momenturen baten aldatu itxen da. Ez, berez dago lekuko bat, baina sortu zanian, eskatu zan bakarra itxia, baina badaz sortu zan como replika bat, eta hasiera ez dakit korrika guztietan erabiltzen da lekuko bera, edo korrikaro aldatu itxen da. Claro. Hasiera baten sortu zeban, osea, ideia eman zuten, pues, persona bati zartzen bazate Wikipedian jartzen da bela, oso, beste zeitu bertan jartzen da ben, baina fidagarria da, osea, kontrastabina bat. Pertsona bat egin zuten eta gero berak ideia garatu inzeban eta arotz baten eta mazeban. Eta gaur zitzen dago arotz horren semiak. Eta zein da, gorriti? Atzo agertu zena... Bai. Betelun. Ai, potxolo. Gora larraun eta gora araitz betelu.
Kaixo. Hola, zuek. TikToken, eta Twitchen, eta YouTube. Batek baldin bauna, Hori. TikToken, YouTubeen edo tokitan, bota eta guk erantzuten dugu, Galderak edo ea korrika egin duzuen, jarriko dut, pintxatuko dut bitartean, gaude guirurak. Bueno, Lapurdin dago. Ez daudete oso ongi moztuak. A ber. Milafranga. Ezin jot izen horrekin. Milafranga. Vilafranga da, rollo, hemen Villafranca dugun bezala. Euskeraz ezakit nola. Ez que, claro, korrikak aukera ematen digu Nafarroi herrien euskal izenak ezagutzeko ere. Claro. Bai, totalmente. A ver. Total. Ai, tio, Andrea, ze kuki, tio. Esaten du Txeba. Nahikak TikToken. Eta, Ai, nahita. bai, eta lehen esan du Nahikak, asko gustatzen zaiola guiru hon edukia. Ole. Eta batu da ere falta zana. Osea, bere bideo bikoiztuak, fantasia. Ze? Nahikari deitzen dela. Nahikari. Ez dituzu ikusi falta zana kontuaren bideo bikoiztuak? Bai. Baiet. Bai. Bai. Osea, jartzen baldin jarriko bagenitu. Bai. Bueno, ikusten dugu... eskezak izue. Ez pasatu zitzaigun atzo lekuko hartu genuenean. A ber, konta iguzu. Pues batzuk geratu ziren eskolan. Bai, ez ziren atera, esan ziguten zuzendaritzatik, hartu behar genuela asuntos propios. Que si el seguro, no sé qué, que si os pasa algo. Eta... Begira, Igonek dio, nik urtero bezala lana daukat. Bueno, total. Batzuk ezin zuten gehiago eskatuak zituztelako edo ez zutelako nahi izan. Baina, gu flipatu genuen, ze askok ordaindu zuten, osea, ez geunden kilometra ordaindu genuen guztiak. Baina, bueno, horrek aukera eman zigun, nik uste dut, geundenei... Lekuko eramateko. Bueno, pues iristen gara... Ja, ni superurduri esaten diate, grabatuko duzu zerbait, eta esan nien, ez. Osea, nago superurduri... En plan, helburua da ez gautia. Hori da, nago superurduri, eta nahi dut gozatu momentuaz. Osea, maite dut hainbeste nahi dudala gozatu. Ja dago zuzenekoa, ja daude kamerak ateratzen argazkiak grabatzen bideoa. Osea, bideoa izango dugu. Osea, zertarako bat, osea, ulertzen dut, baina da, hain, gero, zenbatetan ikusi, da kontzertuetan bezala... Joe, guazen gozatzera, ez? Gainera, zetorren hauna letxe, bueno, hartzen dugu, eta gu superpozik, esan. Vale, claro, Iruñe, ez da kontzertuetan bezala. Eta hemen, nire defentsa. Korrikan, txikixia za, baina ezki alza aurreratu korrikan. Aldozu garin hauen korrika kontzertuan, txikixia za, eta korrikatzen duzu aurrera, igual, una hostia. Ia. Bueno, eta horrekin batera nik gehitu nezake altuak ere aurrean jartzen baldin bagara, nik pasatzen dut oso gaizki, Ja. Eta niri ematen dit kriston paloa joatea adibidez aurrera. Baina beste batzuetan esaten dut zergatik ez. Adibidez, ostiralean, ez da zuzenekorik egongo, noalako Marusak ikustera. Vale, beste aukera bat Marusak ikusteko izango da apirilako 25an Azpeitzen Euskal Herrian Euskaraz antolatutako euskaltzale independentistan topak. Hori da. Denak bertara. Bueno, badugu Asier Burgete TikTokeko txatean. Broma, a ver, jarren biot. Ez dakitzein dan Eunate, baina esan dau dala nere fana, osea, Eunate patxo bat hemendik, zuretzat. Baiet, eta Naikariri hemendikan ere, Asier, Naikari, Eunate, zuek
korrika egin duzue, Spidermander, kaixo, Igone, ez daino, zuek ere korrika egin duzue, oraindik anez. Asier ez era aktoria. Bai, aktorea, Iko guazenen agertzen zara. aktorea DJ, eta ene kantaken. Osea, super barrigarritxo zana, en plan, zuzen egin txezotan putadak. Ni en plan gustoko pila bat ematen. Ando, nola iten da hori? Ba, emate gatzu pantalla ibian dizolan pla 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 pla. Ah. Hola. Ondo. Bueno, naikari jakin, ez dela Nahikari musikaren gatik. Akaso izango da webgunea partekatzagatik, ze saltatu zait berriz, ez dut etengo, nire jarraitzailek sartuko dira, eta zenbat eta jende gehiago egon, jende gehiago batuko da, así que... Ala, Asier! Asierrek atzo eraman zebala lekukua. Ala, Kepo txolo. eta zer moduz? Osea, zer moduz? Esperientzia politxa. Bai, nik eraman nuen, ordu bat erdietan atzo, eta izan zen. Hori, justo lehen egola kontatzen zer moduz. Bueno, pues kontua da, justo geratzen garela, joaten naiz ikustera, ez? Pues ja, 24 atzera botatzen, eta justo guk hartu behar genuena baino pixka bat lehenago, jarri zuten mapita, joan zelako konexioa. Ikusi neban. Eta, orduan, klaro, gaur arte, egon gara zain, kilometroa ikusteko. Claro. Bueno, Ez dakit, expectativa. aukera izango dudan hemendikan, a ber, eske, Egixa da hori oso ondo dagola, eta hori, gure lagun hoierrek bebai asaldu zoskun, web horrixan, bai, geratzen dira gero hor bideuak, ez? korrikan Kilometro edo bat, Amaika telebistan bakarrik. Eta, boa, eske... Korrikako aplikazioan. Hori, Eske, begira, egingo dugu gauza bat. Vale, bitartian aprobetxoko Asierri erantzuteko, osea, Ai, Asier gauzak. Brutal, goizeko lauetan, mendi puntan, osea, goizeko lauetan, bueno, vale, aldo trato. Mendi puntan, osea, nien zegoten, mentira. Korrikako lekuko hartzeko, osea, Que no, ja, suficiente, que entrenan no. guztiela korrikarako. Bada goiaz, oza, tokatzen baldin bada, zoiaz, Claro. zurrara, zoiaz, edozein tokitara, eta hartzen dozu lekukoa. Beitu gauza bat, espainoles esaten da mesera, sabes kontar? Zein dabil esaten hori. Ez, Azu. ba ez kontatu nirekin. Eta, Asier, nahi dugu jakitzia, aber, zure lehenengo aldixe izan dan, lekuko eraman dozuna, eda berlena huen eraman dazukasun. Kotxez igo zela. Baina, claro, vale. ojo, mendiko puntan izan bazen, akaso, gero izango zen berakoa. Claro. Ez? Diot. Claro, eske aurreko urtean, bueno, oindala 2 urte, etorri zan, zela, gorlatik etorri zan bergaran, oza, aldapa bera, eta niak horratzen naiz gugen dela itxointzen gure kilometroa hartzeko, eta ikusten irudi horrek, eta gau, zetorren, superraskar. Oindala lau. Oindala lau zan hori? Oindala lau, baitu. Jo, Eta zetorren superraskar, eta nik zaten eban, ez leike. Osa, ez leike izan hau. Eta, oindala urte asko, bai, gogoratzen nahi, gainera, justu izan zala, erramu zapatu aurreko ostiralian, baina Bai. gabian, pasauzan bergaratik, eta pasauzan, kriston abixariakin, oza, hain askar pasauzan korrika izan zala, Egia da. eta izan zan, heltzen da barrura, oza, bergarara heltzen da, eta izan zan, 5 minututan zeharkatu zeban dana, eta agur, eta en plan, ai ama, junda korrika, ja. Asierrek dio izan zela bai aldapa bera, baina, klaro, gero kotxearen bila joateko aldapa gora. Ai ama, total. Ez que nik ingo neban, lagun bat lagan, eta gero bajatzeko. Claro, aber norden laguna geratzen dena korrika egin gabe. A ber, dauku hemen oierre lorta, Gure laguna hori. gure txatetik. Urte horretan udalara udalara eskaerak ejausan. Aekara. Aikara. Superaste pausu zalako. Es que, bueno, aplikazioan, que por cierto, hemendikan, badago, joaten baldin bazarete zuen mugikorretan, zuen tabletan edo zuen gailuetan, Bai. bilatzen duzue korrika aplikazioa, eta
eta jaitsi dezakezue, ze ikusi halko duzue nondikan dagoen, egia da hemen ez zuela jartzen webgunean bezala eta TikToken ez daude ikusten, katxiporretillas. Bale, inciso bat, nereko herriako maialen mugika galdetzen dozta, abertzen nagon jaten. Hau ez da publia. Dugun behar publizidadeik, ez dugun behar publizidadeik, Andrea. Baina, A ver, berez, Txon, Asier, eta gaur berriro, irundik urtero bialdiz pasatzen da muga gehalako Lapurtita Nafarroare. claro. claro. Osea, ze guai. Claro, pasatzen da bi aldiz. Orain imaginatzen duzu esaten dola. Eta berriz eramango dut lekukoa. Hombre, pues sería gracioso, baina... Bueno, ni gero topau biota zierren kilometroa ikusteko bideoa. Bai. Ando, que cotilla. Bueno, A ver, ez dakit fijatu zareten, gusta. aplikazioan jartzen duela abiadura. Orain jartzen du, eta media da, 3-4 kilometro, eta batzutan ez da 3-4, osea, ze esango didazue, Iruñetik atera zela ordubeteko atzerapenarekin, eta handikan ordu erdira ja azeleratua zuten, osea, gauerako ja azeleratua zuten ordu 30 minutu, osea... Entzun, baina korrikako aplikazioan nik ez dukan ikusten, baina direktuan Bai, ikusten da incluso humedadia, desnivela, zenbat egun da doia, hori pentsatu bat, un Egin puntazo. dagoela super ondo egin da, benetan, osea, hori itxen da nahi, hemendik gure zorion guztiak, ze kriston lana da, 24 orduz egun guzti honetan ibiltzia olako zuzeneko bat itxen, eta zuk esan duzun bezala lehen Iruñe, normala da batzutan konexioa galtzia, eta Claro. mapa gertzia. Dala kriston zure kilometroan izatia, bai, baina... gero, ari dira grabatzen, osea, dago inoiz baino kobertura handiagoa, osea, eta azkenean helburua ez da gero ateratzen den argazkia, ateratzen den bideo guztioi, gustatzen zaigula, gure sare sozialetan partekatzea, eta jasotzen dugun feedback hori, ez? Baina egia da, eske, gozatu. Osea, gozatu ze 2 urte barrura arte, ezingo duzu berriz bizi, eta ez duzu modu berdinean biziko, ez zarelako pertsona berdina izako. Bale, Iruñenia ez nago horrekin, baina zenba jendek itxen dau korrika edo korrikako kilometroa erosi por la foto edo etxoko bideoa edo esateko azkego euskerian aldegar eta gestozu itxen hitz bat bez euskeraz, osea, nire izatia Gabon edo venga, que somos euskaldunes, ega pentsatzen. Eta ya está. Claro, bifa. eske hor, adibidez, begira, hemen jartzen du Bazak Andreak ejaten. Spidermanderrek jartzen du TikToken kontu batek erortzen den jendearen zerrenda darama. Nahiko beldurra ematen dit, ze agian hurrengoan izango naiz. Begira, nik uste dut, eta eske ez da lehenengo aldia, ez da bigarren aldia, ez 3. aldia ikusten dudana. Ja. Osea, bale, ja, baina gero egia da askoren buruan dagoela, erortzen banaiz, ez, agian traketxagoak garenak, en plan, erortzen banaiz, nire ikasleek esan zioten nire lankide bati, ojo, zer erortzen bazara, gero badago kontu bat, igotzen dituenak eta viralizatzen direnak. Gauza bat, mesedez, irakurri TikTokeko txata, es que alzate izan los mejores. Ez que total, hor geratzen da, ez dugu komentauko. Buah, lehen Bueno. mastodonen, Comenta vengo, o sea, comisiones obreras egin jakona pentsatzega super zilegi. hombre, super... O sea, ezin duzu eraman. Zare euskeraren aurkako mozinuak zartzen leku guztietan, eta gero nezu kilometro eroa, mea, bezu, zarbultatik jauziza. Bai, aber, guztiz. Erixa da. Ba, Eske. atzo, konkisen kontuarekin, ze aserretu nintzen pila bat, Por lo que sea. por lo que... Lehen komentau dugu guk.
por lo que sea, eta jarri nuen Mastodonen. Ze, klaro, nik esaten nuen, jarri nuen, zergatik kostatzen zaie zenbaitzuei onartzea euskaldunok gure espazioak izatea. Ikusi berri dut Elkonkis programa kilometro bat erosi duela, ze bideo bat sareratu dute parte hartzaile batzuk esanez, konkis euskara gara. Ba ezakitzuei, baina niri lotxagabeikeri utxe iruditzen zait konkisen partetik ETB-ren aurrekontu zabalena erabiltzen duen castellanozko programa batek lekukoa eramatea. Total. Eta jarri du Jose Rojasek, hemendikan Artxene Bigo maite zaitut. Uste dut eskala berri bat asmatu behar dugula, baskuaxin hauetarako. Zerotik, komisiones obrerasera. Ai, esaten dago Asierrek, egun hauetan irakurri behar da estatuko prentsa, fantasia. Hombre, Nafarroan, egon dira, egon da pertsona bat, eta suposatzen dut gehiago, de hecho, navarra.comekoak fijo, hor egiten zumak ean on topatu zezaketen. Orduan, guk zer egin genuen gure kilometroan, jarri horrela, pumba. Ekarri, nahi ditugu baliabideak lanbideziketarako. Bai. Claro. Eta superrondo. Gauza bat. Nire ustez, egon inbiadia. Nire ustez, eta esan biotena da teoria bat inoiz ez dutena plazaratu, Venga. eta igual, posiblemente sartuko nahi zen un bar. Baina... Pues sartzen gara guztiak. Venga. Bai, ene uste apalean, kobite da biloin. Hartzen bideo luze hau ikusten ze jende da, nun dago, zerritakoa da, aber que sube eta gero igotzeko. Denuntzia. Bai, en plan, hashtag korrika eta... Ez dute besterik egiteko, nik uste dut. Bai, totalmente. Eta gero beste zehoz izan bian eban. Bai, ya está, acordamos. Aprovecho eta Asierrek izan dabela hori estatuko prentxana. Bai. Negatik harri beste, ez da bai da bat edo, osea, hau ez dago preparauta, betu txakorra. Bat ez be Inde Països Catalans, ulertzeko, eta Valencia suposatzen dut, suposo. Deitzen da korrelengua, en vez de korrika. Korrilengua, bai. Bueno, da con ella, korrelengua, la lengua catalana. Ze pentsatzen gatzue gure edo Euskal Herrian, uste dut, Euskal Herrian sortutako ekimen hori baliatzia erakue. Ni nago superalde. Ni banago alde. Gainera uste dut, orain arte egiten zutela ezakit eskualdeka edo probintziaka, eta uste dut aurten egingo dutela rollo gehiago korrika bezala. Eta de hecho atzo, hartu zuten galegoek, herrialde katalanetakoak eta Euskal Herrikoak lekukoa. Bai. Hori, eske, oio narrua. Gainera zan superpolitxa se grabau zuen, dronekin eta holan kristoni guakuak, Euskal Herriko ikurriñakin, eta, aldarri desberdinekin, eta azken iruditzegat superzilegi, eta iruditzegat supergarrantzitsua, ez? Osa, azkenian, hizkuntza baten aldeko olako borroka baten, estatuan daren beste hizkuntza minorizatu horrei bebai presentzia hau ematia, ez? Osa, elkarren artian azkenian, babes hori bebai eskaintzeko. Bai. Eta gainera, aipatu duzula dron irudiak. Ama, que si te pongo unas cuchillas... No, si me haces una tortillita... Es que si no te cierren comentarizuekin. Tira, eroski marca... Es que quiero sonar, o sea, en plan de comer. Bueno, pues te hago un talo con una tortilla francesa. Ay, con queso. Guk ere nahi dugu, Andrea. Guk ere nahi dugu. Andonik ere nahi du probatu. Silencio, ezin dut hablar. Baina, silenziatu zuk! Hori, nik silencio bian iguala, baina ez dut eman denboria. Bueno, a ver, arrazoia da, zinera noia lagoin, ze bergaren kartzela sarrian, azte hartetan, egoten da, ziega baten, osea, zielda baten, nibozue ulertu, hola, zinia, eta gaur betatzen da, bergarako ezkerra bertzalian historian dokumental bat, ditzen dela egia bat. Interesgarria. Bai, super. Eta orduan, tipo, nahi dugun bai edo bai, baina beti eramateo eta faixa, porque gero ez dut amaten denbori, osea, tipo, ya da berandu niretzat eta faltzeko. Orduan, normalian prestatzot ordu honetan, eta eskatu jet, mesez, 5 minutu berandu edo hori zitxoen tinera, eta nire izan jat, eta orduan,
horregaitzik zuek. Bestela nik ikustatu eta faixai. Ja, Andrea. Bide batez. Esateko daukatela gero, Bergarako musika bandako saioa eta danok, herriko musika taldiak babestera, musika klasikoa, danetik modernoa, danetik jotzen dugu. Zer jotzen duzu? Ze instrumentu? Trompa. Jotzen dut trompa. Trompa? Boa. Zuk, Andrea, jo izan duzu musika tresnarik? Andrea txiruliak nahikoa zeukan. Eta ez dakit heltzen zan. Ez negoan bere klasian, baina... Beti zen. Ba, nik jo izan nuen, uste dut 5 urtez edo 6 urtez musika tresna bat. Eta orain, txatean, eta zoik hemen, egin ditzazkezu galderak erantzuteko bai edo ez, eta ea sumatzen duzuen. Nik uste dut Iruñe izan behar dela, edo panderua, edo trikitixa. Akordeoia. Ez, akordeoia ez. Bide bat... Nire ustez triangulua. Boa, trianguloa maksimoa. Bide bat ez, esan du Asierrek, dira eroski marka blanka, baina ondo iruditzen zait beharrezkoa dute ere. Osea, badute Asier Burgeteren onarpena. Nagorek esaten du, Andrea, orduan zatoz zinera, jaja. Eta... Ba, eltze manual. Eta reio 4.495, edo 4.455, esaten du, bego onena. Ja, zuek, eke bada. Osea... Ander Parker esaten da bena, trompeta jotzen duzu. Bai, eta Igonek esaten du flauta travesera eguneko egunean. Bai, bastante trabestuta dago. No, pues, batek asmatu du. Esan dituzuen guztien artean, batek asmatu du. Nik fijo, nik fijo. Ez que zuek nire ustez uste dut badaktela da la akordeoia. Bai. Ez que me quiere sonar pila bat, Iruñe, confirma. A ber, gau tambor bat. Edo egin dezakegu akordeoia. Ez, akordeoia ez. Eta... triangelua. Da? Zeharkako txirula, da, flauta travesera. Benetan? Bai! Ai, ama! Igonek asmatu du. Triangelua, zentzuzkoa ikusten dut, niko bai. Igonek galdetzen duean ondagoen nire saria begira hemen. Hor dago. Eta hemen dagoen jende guztiaren txalo zaparra da. Txalo bat. Oso ondo. Igonek ez zeukan ideiarik, hori argi dago, desvirtualizatu ginen aurreko gunean argi gorriak estreinaldian. Baitu. Bide batez. Nik etak izin dan, Igon izin za. Ez, bera, bikoizlea da, eta ikusi nahi baldin baduzue, larun batean egongo da nirekin. Batera hemen zuek zaudeten bezala. Bale. Ba, Karina, larun batean egongo agu. Claro, Baina, bueno, egingo dugu gauza bat, ze hasieran esan dut jaso dudala lehen plataforma TikToken ibiltzen zen pertsona baten bideo minikronikatxo bat, ze oihartzunetik pasa da gaur gauean korrika, eta tokatu zaio petonetan egotea. Zer da petoneta? Orain ikusiko dugu. Bide batez, bera, Jokin Pedreño da. Hau da, lehen TikToken kafearen semea, gero Jokinpa, eta orain bakarrik Fedibertsoan aurkituko duzue. Baina, bueno, TikToken zaudetenak, joan zaitezte segituan YouTubera, eta jarriko dutzuek, Andrea, Andoni jarri behar duzue, emango dizuet momentu bat, konektatzeko zuzenekoa, ze ez dut lortu oraindikan teknikoki zuek entzutea guk entzungo duguna. Orduan, pres gaude, ez? Espera goiaz, bai. Begira, esaten du Igonek berak etzekiela, baina vibra hori ematen niola. Ez que no me pega nada. Egia da. Vale, orduan. A ber, hemen dago, Bagoaz, ea zer kontatuko digun,
Jokinek eta zer demontre den petoneta. Iruñe kaixo begira, hementxe gaude, petonetan, petoak saltzen. Korrika baintxe bertan sartu da Oiartzunen, eta bueno, hementxe gara, politia ikustea jendea zai, lekukoan zai, eta gero grabatuko ditut gehiago. Hor ikusten dugu nola doazen petonetan eta nola dagoen plaza, nola animatzen duten ere musikarekin. Eta hor, eurak ere korrika egin zutelako. Ze momentazoa, Ze momentazoa hor ikusten duzunean jadat horrela argiekin gaua baldin bada. Eske txitsipurdi ari zait jartzen berriz. Bueno, gaueko edo goizeko 5 dira, 9 klase daukat euskaltegian, eta ze gauza egiten ditugun euskalduntzeagatik eta euskaragatik, baina bueno, polita izan da, jende, peto de xente saldo ditugu, eta politia zen hori korrika baino lehen jendea emozionatuta ikustea, eta bueno, espero gustoko izan dituzuela bideo hauek. Bueno, ba, itxarango dut zuek ikusten amaitzea. Eske, izan behar sensazio bat, hain politxa, hain dana jutia olako toki baten, ez? Furgonetan, petuak saltzen, jendia animatzen, ni beti izateot, izango zen fantasia bat, Andrea, imaginau hor jutia furgonetan, ikusten mundu guztia dagola hor korrika pankartatzean, aldarrixekin, eukitze aukera ere animatzeko izan behar da, munduko sensazio honenan ere ustez. Audixua. Bitartean, badakizue zein den nire amets maksima, bueno, badaude bi amets bat izango zela Baraina indikan edo Iruñetik eramatea lekukoa, hori izan behar da, como, wow, eta haundiena da, ari naiz kanpaina bat egiten, datorren korrikan Iruñerritik zatitxo batean bada ere, hor goteko mikrofonarekin. Ez que hori izan bian, ni hurren gortian prest agertu bian naiz, nahi badabe, juteko furgonetan, oza, berdin jat, itxia losako, bueno, ez que berdin jat, nahi dut losakoan ingo, oza, me encanta. Baina, oza, zuek, imagina, bezaten mundu guztia, egunon zuek! Claro, Me muero. Nik nahiko nuke esan, Barainainen badago gauza bat esaten dugula, eta da, bai, gora Barainain! Eta izango zen marabilloso egotea, bai. Gero txantxetan esaten dut ez nukela egingo, benetan, baina txantxetan esaten dut zizurren esango nuela. Bueno, zer moduz dago Barainain? Ze, eski daukagu pikea eurekin. Iruñetik kuñau. Ez naizuna, nuen? Osea, hori... Lit bai. Oso ona. Baina bai, izan behar sensazio bat super politxa, jutia hor, eta gainera zuk esatozuna, justo, zure herrixan edo zure ingurunean hori bizitzia ondiokan berez isago izan behar da, ez? Osea, nik uste edozein tokitan, zen ni behintzat ikusten dutenian korrikako irudixak eta ikusten duzu hor kaledana bete eta jendia, umiak, helduak, danetik, kriston emozioa da, eta batez be, zure herrixan, ondiokan gehiago, ez? Bai. Ez que... Ni ez natu nintzen. Super politxa. Ez que igandean pasatzen zen Iruñerritik. Bai. Badakizue Tu a Londres y yo a California pelikula? Total. Pues hori egin genuen Jonkasek eta biak 11 telebistarako lanean, ni joan nintzen Bilbora Platora eta bera etorri zen Iruñera korrika egin bitarteko elkarrizketa horiek egitera. Hori egiteko ere, egon barzara bai kamera eta bai bera, egon barzara hor egiteko moduan. Iruñen ibiar noia. Nora? 11 telebistara. Platora? Bai, Bilbora. Wow, pues gozatu, eman goraintziak nire partez. Nik uste dut oso ongi pasatu zutela nirekin, bota zituztela parre batzuk.
Eta, bueno, hori zen Osea, helburua. zeiten da. Eurak daukate, aurkezlak dauka gidoia, obviamente, eta joaten da galdetzen, eta ni joaten nintzen ere komentatzen, pues ikusten nituen irudiak. Ah, pero me la llevo al cine. Ah, vale. Kierrik ez. Benetan, hau da, zirkorrika bat, Bide batez, YouTubeen esaten du Imo. Kaixo, Imo, bide bat. Iruñe lesakako kilometroa egin dut atzo esan izuna. Saludo bat bidaltzen aldi dazu atzo bezala. Noski, Imo! Kaixo! Opa! Jarri 1222 kilometroa lesakakoa. Agian, Vale. jarri dezakegu zuzenekoan, a ber. Aiama izango zen brutal ikustia. Ja, papatean. A ber zein den. Ba, zuek nik asko sentitzen dut, baina, biharra daukat. Ez, kastigatua zaude, ezin. Ez, oiaz. Ez que, hombre, a ber, zuek gauzat, nire bat afeixen duzta, kutxien sartaino fregaun biak. Ba, gero, zinetik bueltatzen zania, ningo dozu. Ui, Vale, venga, bitartien zapata jantziko, venga. a ber, zer da hori? Zapata berrixak erosi dau Iruñe, Andreak. Ai, ikurtze politxa hor... Bai, igantzitik Me encanta! irisarrilandekoak. Ah, vale. Bueno, irrisarri, eske nik beti deitzen diot irisarri, pero... Irrizarri, claro, da irrizarri. Osea, irri, Bai. barre, arri. Vale, ez daukagu ikusgai oraindikan. Hori bihar nik uste dut jarriko dutela webgunean, deskargatuko dut, ez badut deskargatzen gogorarazi, idatzi instatik edo horrela gogorarazteko, eta hori. Bai, eta ikusiko dugu ere nirea. Ai, bai. Osea, badut hemen, baina kontua da, galduko dudala denbora pilo bat konfiguratzen. Bueno, egiten ez. Bai, ze dago moztuta orduan. Bueno, eske... Ai, ama, ezin dut, Iruñe ez dakizu da bien gertatzen. Ze pasa da? A ver. Vale, ba, gaur. Dago zaten, erosi da bela, zapata bakoitza taia batekoa. Osea, zuek, Ez que zirkorrika, benetan zirkorrika da. zuek gainera dia superpolitxak, tio. Joe, bai. 20 euro pagau dut hau. Iruñe, hau da gure bizitza. Osea, holan, egun bat bai, eta beste egun bat bai, eta hurrengoan... Tio. No, osea, zein no gaizkinik gaur. Osea, bueno, gaur, en general, zuek, osea, gaitia. Ba, beste zapata bat enbilan, no? Ai, kotxaua. Ez que benetan. Ez que hola da, Andrea da holan. Eta edo zitokitatik holako gauza gertatzen. Andrea. Nahi bat dimozue pixkatxo bat gehiago ezagutu, Andrea, dauko zue ikusgai gure podcasteko 6 atal, deitzen dela zartaria, eta hor ikusi aldozue gure bizitzako gora beraz. Bueno, nik uste dut ez dugula kontatzen hainbeste gertatzen jaun gauza guztiekin. Pero, osea, tu una cosa, nola naiz hain, osea, gauzia da, erosikan dire lehenbuzei bi zapata pare, eta esan injatan doi. Osea, bat atai honek ez dia, osea, etiketan zukan bat eta gero zapatiek zukan beste bat. Eta orduan, jugu naiz nita, komprobo bindot nerian, tipo, 30 da. Vale, porque 30 daukat. Ordu naiz, eta esan dut, que raro, batik bilkorua daukat ez daukalo jarrixa. Begiratu, 30 da. Txatean galdetzen, txatean galdetzen du egonek, baina nun erosten dituzu zapatak, jajaja, aiama, eta gero Helenek galdetzen du zapata dentakoak horrela eman dizkizu, oze? Osea, junga, L puntora. Osea, junga leftizera. Hori da, bueno, es que claro. Eta junga leftizera, eta zeren katxarruan, umien zonakoak. Vale, ze Andreak dauka... Tipo, ikusi, 30 da. Ikusi. 36. Tio, ikusten duz, zapatakola, eta dituz, ez da enbeste diferentzia.
Hombre, batek belkroa dauka eta bestiak ez, maitia. Ando, ez niz fijau. Bueno, gorde tiketa eta bihar, aberten bori amatut. Tiketa badaukat, baina bota indot lokarrixa, osea, el cacharro que unía. Berdin da, eraman eta esan. Hori esan. Ez que ez da erabilita, Ez, osea, benetan gaurrero zira bela. Bueno, pues hori, que banoia zinera, pasatzen jatik dizu gerranteago. Beste egun bat geixau, ofizinan. Venga, asko maite zaitzuet. Aio, ki pasa? Gabon pasa. Itxoin orain berriz konfiguratu berdu dara guztia. Iruñe, TikToka bukatu inda, Ez, bukatu dut nik apropos. Vale. Begira, ya está, ya gaude biak. Ez que hola da gure bizitza. Begira, ya daukat, hasta jarrita gubiak egoteko korrikarekin batera. Oraintxe momentu honetan dago lehuntzen lapurdin. 5 egun, 4 ordu, 24 minutu eta 57 segundo dara matza. Hori da, lehen komentatzen ginuanak gustatzen jaula pila bat, ageria hori. Osa da, iruditzen jat, kriston, oso ondo dagola prestauta, ez? Osa, daukozu gainean, momentu honetan non dagon, gero, mapa guztia, ibilbide guztiakin, gero, informazio guzti hori. Hori da. Gero, 1 kilometrotan doian, eta zein dagon kilometroa hartzen. Hori da. Eta, nahi dut komentatzea bebai, aurtengo logoa, iruditzen jatela dala oso simplea, baina kolore asko daukala. Orduan, bizitasun asko. Ojo, ja, logoak aipatu dituzula. Bai. Ongi etorri, ze egunak daramatzagu, egin gabe, hasi ginen egiten korrikako logoen tier list bat. Bai, guazen itxera. Ze logoak badaude eskuragarri korrika.eusen eta abestiena egingo dugu asteburuan, hau bukatzean, claro, 24 daude. Orduan, orain arte egin dugu 13 arte, eta kategoriak dira, altuena da top. Top, bale. Gero, polita da. Bai. Erdikoa da, ona baina zerbait falta da. En plan, eta gero puf. Vale. Orduan, zuk jakiteko eta entzulek jakiteko itxoin. TikToken jarriko dut, ze ez dago jarrita. A ber, Kaixo TikTok, kaixo berriz. Kaixo TikTok berriro. A ber. Orain, Jesus, matxo maitia. Osa, baina kontrolatzen dozu bastante hau dana, Bueno. Guapa. Etxeko punk. Ni gutxi gora bera bai kontrolatzen dutela zuk esan dozun programia, baina, claro, osea... Hortxe, TikTokekoak ja ikusgai duzue, kaixo, hementxe gabiz, begira, gabiz, badirudit, bergararra, gaude korrika komentatzen, eta momentu honetan hasiko gara jarraitzen, gure tier listarekin, logoak komentatzen. Osea, logoak komentatzen egiten genuena zen, claro, musika ezingo dut jarri, ze, ja TikTokek esan digu, ne. Eske TikTok, benetan, Osea, baiet, ulertzen dudala, egileitza eskubideena, baina, osea... punto batera arte. Kasu honetan, bueno, orduan, jakiteko, top, bueno, hasiko gara betikan. Puf, hau da, bigarren korrikakoa. Bai, egisa da nahiko zatarra dala. Eta itxoin ze nahi dut bilatu gauza bat, ibilbidea ezingo dudan ez jarri, korrika Wikipedia. Ze joaten nintzen irakurtzen ere testu inguratzeko ea noizkoa zen. Korrika hori zein zen leloa, ze... Bale. Ze, claro, hemen iruditegiarekin pues, ulertzen dira gauza gehiago, ez?
testu Bai. ingurukoak. Botan leluakin eta horrekin zer ikusi jaukitzen dago, ez? Karo, horregatik. Bueno, bigarrena zen 82koa. Eta izan zen maiatzaren 22tik, nire urtebetetzegunetik, maiatzaren 30 Iruñetik Donostiara. Osea, Bigarrena da, korrika gezi larrox horrekin ez, dagoena. hau, puf. Bale. Karo, nik ulertzot hori lekukoa simulauko da dela berez Bai, anagrama baina horrekin. arraroa da, ze ikusiko duzu badagoela, jarraitzen dela zenbakia ere egotera presente ze korrika den. Adibidez, joaten gara eta hor daukagu 6. korrika. Galdetzen baldin baduzu zergatik agertzen den horia ikusiko dugula aurrera askotan errepikatzen dela, horia lehen zen aikaren kolorea. Hori eta beltza. Gero ja pasatu da laranjara eta bueno, kolore gehiagora. Helenek, bide batez, Helenek esan du. Visibilidad restringida, pues ez dakit zergatik. Osea, zuk dituzu derechos. Bai, barkatu, ez dut esan. Bueno, pues kontua da... Zari ditzen kontatzen. Koloriana. Bai, eta orain da... Laranja edo kolore... Bai, kontua da... Lehen Andrearen hankasartzearekin... Nunca mejor dicho. Esaten duen Lehenek. Bueno, esatea hanka bat bestia bina ondillo daukala eta jazta. Ai, ama, Helene honena. Javi Miguelek esaten du oberena 2011koa, beste batzuk 2017koa. Kaixo. Bueno, pues ikusten joango gara, ez gara iritsi hoietara. Baina, bueno, 6. Arroxa ez dakit zergatik, hori ez dut harrapatu, baina arroxa ere askotan agertzen da. Gero, hau da, 11. korrika. Osea, 11, nik konturatu nintzen lekukoa ikusten baduzu urrunetik egiten duela ere bat eta bat. Osea, baina da, como soso. Osea, total. Figuria dago como pixelauta bezala. Bai. Gustatzen. Eta hau hasi zen edo bukatu zen Iruñan, ez dut gogoratzen, baina eske gorroto maksimoa. Eta 11koan izan zen Iruñan hasi. Eta zen Jose Ripiauren abestia. 11 pertsona, bat gehi bat 11, zutani euskeraz. Bueno, eta urrengoa da 13. korrikakoa. Horrible. Hau zer da, badirudi Amaiurreko logoa bere garaikoa. Eta tximeleta hori horrolan. Eta lekukoa 13 egiten. Bai. Eta aekarekin korri herri bat. Eta gero ez dut ikusten segeixau jartzen da ben. Ez que ez dut ikusten logoa. Aekarekin korrika herri bat geroa lantzen. Ez que dauka, como, informazio gehiegi ez dena behar. Geixegi, ez? Bai. Osea, logo bate egoteko usteot dala geixegi. Bai. Eta, bueno, joango naiz azkarrago, ona baina dago 4. dela, osea, dago guai, baina ez du esaten ezer. Osea, ez. Gero, 5. Bueno, osea, da originala, ze ordura arte etzegoen borobilik, baina ez dakit. Bai, eta gustatzejat koloria dalako oso sartadia. Orduan gustatzejat, baina bestela ez. Eta 7. esan genuen bazirudiela freskagarri baten etiketa. Bai, edo ETB ez dakit, osea, eja gustatzen. Bai, hau 7. izan zen 1980. 1981 nire... Claro, eske otxenabil fijatzen, danetan zenbakixa agertzen da. Bai, horregatik. Horregatik esan dizut zeukala inertzia ateratzeko. Kasu bakarra da, hau. Eta hau da lehenengoa. Lehenengo korrikarena. Ba, beitu, hori gustatze jat. Bai. Asko. Orduan, polita da, baina ez dauka, como...
Gero, hirugarrena gustatzen zitzaigun ze jartzen zegoen Bai. errepidearena, berdea ere, ez, nik beti lotu Bai. izan dut berdea euskararekin, Bai. lehenengo aldiz agertzen da AEK-aren logoa, Bai. eta Gustatzen pixkat jat. ulertu daiteke. Helenek esaten du, ostras, esan dezulako bat eta bat bestela ez nintzen konturatzen. 13. korrika por Euskaltel. Zeintzen 13. Begira. Total. Kaixo, un musu desde Euskal Herria. Bueno, Euskal Herritik ere musu bat zuretzako. Mutu bat zuretzat. Zer iruditu zitzaizun lasterketa hau? Bueno, lasterketa hau, ekimen hau, oso garrantzitsua da Euskaldun guztiontzat, eta ezinbestekoa. Bai. Garrantzitsua, beharrezkoa Hori da. eta guria. Hori da. Eta, 8. Borobila da, rollo pegatinarako match. Ratzagat pila bat, Bai, niri ere kontrastea roxarekin, eta gero daukagu 9. sartzen dutela kontrastean berdea eta arroxa. Eta, como ere, ateratzen dute, ez? Osea, egiten dute elementu... Egisa daukala 8 antzekotasun pixkat, Bai. baina aldi berian desberdina da, ze bestia da borobila eta hau da karratua, baina gero urtetzen da 9 hori, ez, errepidia bezala holan, gustatzen jat. Eta bukatzeko top-top jarri genituen bi hauek. Batean, batean 10. Jasotzea horrela, eta da, como, visualki oso atsegina. Eta esango nuke, 10. izan zela, Euskal Herria korrika gozategirena. Bai, hori da. Bat, biru, lau, bosei. Bai. Eta hori da, de hecho, nik gogoan dudan lehenengo korrika. Osea, abestia ikastea. Ja. Bueno, eta 12. beda super txulua, Bai, eta 12. izan zela Fermin Muguruzaren Big Beñat abestia. Eta dago... Big Beñat. Eta dago oso guai. Osea, niri gustatzen zait, agian bi hauek dira gehien gustatzen zaizkidanak. Baina, bueno, baditugu oraindikan 7-8 minutu. Orduan, ea egin ditzazkegun 3 logo gutxienez. Vale, venga. Orduan, lehenengoa daukagu hau, jarriko dut hemen ikusteko, hau. Aeka korrika, 14. Korrikarena. Niri... Vale, hemen jaz da ikusten, bakixa. Hemen jaz dago zenbaki. Ez dago zenbakirik, nik ez dut antzematen behintzat. Osea... Neri iruditzagat oso polita da. Niri ona baina. Ze, eske ez du informaziorik ematen. Osea, ematen du como konbertsazioak, baina horregatik ikusiko dugu zein zen mezua, zein zen leloa. 14. korrika. Horregatik Bilbora, bai. Euskal Herria euskalduntzen ni ere bai. Eta abestia zen Afrika Binbanena. Bale. Zer esaten duzu etxat? Osea, neri gustatzegat koloriak, baina gisa da igual nahiko simplia dela, eta zuk esaten duzun bezala igual ez da bela inbeste transmititzen, osea... Baina estetikoki bai gustatze jatela. Bai. A ber, YouTubeen edo Twitchen zer diote, pues 3 txat. Lene, ari naiz irakurtzen galetzen du zenbat txat aizea irakurtzen aldi berean. Dana batera. Bai. Hor, nik uste dut saiatu direla troleatzen batzuk TikToken. Horretara... Ez dut kendu. Silentziatu ditut. Vale. Eta jarraitzen baldin badute, pues egingo dudana izango da blokeatzea. Bai. Ze hemen gure plaza, gure arauak. Eta jazta, eta ez bat zaizu gustatzen, pues... Kampora. Etxera. Ez da gehiago. Vale, pues zer egingo dugu? Baina eske, claro, osea, jarriko dugu hemen. Eske niretzat ez dago hemen. Besteekin alderatuz. Ja, eske gisa da, besteekin alderatuta ez. Ordan, hobeto lagako dugu ona, baina... Hori da. Ona da, baina... Baina, bueno... Bai, hoberena, nik uste dut. Vale, bapatean, hau.
korrika 15 sartuta hor, gustatzen zait lekukoaren irudia, Bai. Eta ez dut ulertzen zergatik logoa ez zen izan bakarrik hori. Eta agian... Ez dut ulertzen... Eta agian zintek egitea 15 zenbakia. Edo, eske 15 gabe. Osa, 15 gabe, askoz be politxaua iruditzen jat. Ez, 15 horrez dau eser gehitzen, ze aurrekoan ez baldin moduzu jartzen, hori da. Ez bozu hartzen, ez dauka zentzuriko inberriro zenbakia sartzia. Ja. Ni hau, jarriko nuke me. Era, ustot, informazio geixegi dala, ez? Bai. Karrantza Iruña tal, osea, geixegi bihurtzen dala. De hecho, jarriko nuke hemen me, eta 13. korrikaz jaitsiko nuke apuf. Bai. Eske gixada tximeleta hori barkatu baina ez. Ez. Vale, orain, hau da betagarrik egin zuenean abestia, ongi etorri lagun. Bai, etorri lagun. Bai. Eske logoa berez, esango nuke zela petoa. Bai, ustot aldentzen dala pila bat, oinarte ikusi dugun danetatik, ez? Bai. Osea, baldin bazan bakarrik petua, imaginau, ongi etorri. Eta gero, nun baitzen agertzia, imaginau, AEK, hori da. Edo korrika. Ba, igual, bai, baina, klaro. Me. Osea, ez da puf. Ez. Ze, bueno. Baina, me. Horrela ikusita, ere, esango dizut, badiru diela, dela, rollo, herriko komertzioaren kanpaina. Guztiz. Bai. Vale, jartzen dugu hemen, gustatzen zaigulako abestia. Ez que, claro, abestixa baldin bazan, beste puntu bat. Claro, baina, claro, eta zergatik ez da puf. Osea, zari gara visualki, egiten. Claro, ez que da visualki. Puf. Ez que igual izango zan puf, Da puf total. Osea, aunque sea, amaikakoak baditu koloreak, badu jolasten du amaikakoarekin, lekukoa dago. Baina hau da dana urnia eta beltza, eta ez dau aportatzen ezer, gainera peto bat, ez? Bai, osea, konturatzen ari naiz, Iruñan edo Nafarroan hasi eta bukatu direnak, direla una txusta? Pie batez, kaixo, Sofi! Haukezen kontra. Bueno, agurtu da nau, da nire ikasle hoi bat. Kaixo! Euskara ikasten ari dena ereduan. Animo! Venga! Zukaldozu. 4 minutu, joango gara egiten, bale? Euskalakari, temazo, Euskalakari izango gara pausoz. Euskalakari. Pues begira. A ver. Baldin bazan bakarrik goikua, te lo compro. Baina beko gauza guztiekin nire ustez geratzen denun me. Bai, eske ikuste, osea, fijatzen baldin bagara, badaude 3 urte jarraian, agertzen dela, como noiztik noizera, ze pasako zen. Norbaitek aztu... Nik uste hortik aurrera, bai, nik esango nahan, hemendik aurrera ja danetan agertuko dela hori, Bai. Ez daki daukat nire dudia, baina... Bai, bekoak ikusita, agian norbaitek ahaztuko zuen, eta horregatik jarriko luke. Bai, igual logo bat izatetik bakarrik bihurtu zen gehiago, rollo banner bat izatera, ez dakit, oza, informazioak. Bai, en plan, egitera 2x1 jartzerakoan webgunetan eta horrela egiteko 2x1, ez? Bai, oza, sartzen dugu ja informazio da nahor, eta holan ez gai bilibihar gero gauzak aldatzen. Vale, orain, daukagu hau. Dela, 18-garrenekoa, nire gustatzen zait, osea, ez gogorarazten dit lehenengo korrikako horretara, lehenengo korrika 1980 urtean izan zen, 18-garren korrika izan zen 2013an. Andoaindik Baionara, eman euskera elkarri, eta hau da esnebeltzaren abestia.
17 urte, ja, osea, claro. Hor ja, nerabe batzu ginean, bueno, ni. Nik Andrea nitue... igual ez. Hombre, ni nengoen unibertsitatean, ja. Claro. Andrea ez. Andrea ondiokan ez, Andrea san baby bat. Ez, claro. Ez que nik adibidez bai gogoratzen dut, eta nik uste dut izango zala urrengoa, 19. Bilbon eguala ikasten, eta izan zala kriston showa, osea, kriston eguraldi nahi Kriston parranda. Kriston parranda, baina, osea, ez dut ikusi hainbeste jende batera korrika ditzen, ze gainera atzalde baten edo lan zan, claro, Bilbo guztia zegoen, hor. Bai, literal, osea, zegoen petatua, bai. Vale, orduan, non jarriko dugu? Ba, nere ustez, osea, hau adibidez geixo gustatzat bestiak baino. Orduan, ona baina... Bai. Jak etxatean ez eguten ezer esaten, pues ona baina... Ba, orduan guk jartu. Ona baina... Eta, bai. Ja, hemendik aurrera, osea, ez dakit zer pasatu zen, nik uste dut logoak nori eskatzen zizkioten aldatu zela. Bai, ze, seguro. Hemendikan ikusten da aldaketa bat bereziki kolorearekiko. Sartzen gara, bai, nire biziki maite dudan epokan. Kolorintziak leku guztietatik nire kamisetan bezala. Bai. Eta daukagu euskaldun. Eskau adibidez pila gustatzen. Bai, hau. Euskaldun. Bai, abestia niri una mierda. Zitzaidan zen, na. Guazen denok korrikara. Korrikara, na. Gauza huengatik ez didate eskatuko niri korrikako abestiak. Baina, osea, iruditzegat oso politxa gera, osea, oso politxa dela, eta adibidez, garrantzia daukana da euskaldun. Bai. Eta kolore guzti horrek, en plan, igual pixkatxo bat, diversidade hori, ez? Bai. Orduan. Top. Nere ustez bai, Bai, niretzat ere. Gustatzen zit. Gure peletik, igual hori da. Bilbora, korrika, gure peletik Bilbora. Vale. Ba, behitu, abesti hori niri bastante sartu jaten, Bai, baina niri... Lehenzati hori gure peletik Bilbora, hori bai. Ez zitzaidan gustatzen ezer. Bale? Eta gero badugu batzuk. Hau dela... Ai, zirkorrika. Hori da, zirkorrika. Bueno, ez dakidan zirkorrika. Bai, da zirkorrika, esango nuke baietz. A ber. Ez que nire ustez da top, bai. Bai, zirkorrika. 20. zirkorrika. Bai. Osa, iruditzegat top. Niri ez hainbeste, osea, gustatzen zait, bai, baina ez. Ze... Osa, iruditzegat, bai, esan. Eske galdu da, non dago, osea, daukate, pasatu da, izatera gehiago leloak garrantzia, eta ez hainbeste korrika, ez? Korrika. Egia da jartzen du hor korrika, baina adibidez honetan dago txikiagoa. Baina egia da, batzuk, osea, baina hor ja ari gara leloa baloratzen, ez hainbeste logoa. Ez que igual da beste kanbitxo bat, ez, berriro. Bai. Igual, ja geixau, igual, hasieran korrikai garrantzi geixau eman nahi jakon, eta hori indartzia, eta igual behin ja korrika kontzeptua, edo pena indartu dala, igual nahi izan zeben, pixkatxo bat, leloai, edo urte bakoitza izatia desberdina, ez, igual. Eta igual horregaitxik aldaketa hori izan leike. Bai, eta agian ere aldaketa hau euskaldunetik ere izan zela agian gehiago masifikatu zen, edo masifikatzen, edo jende gehiagok parte hartzen hasi zelako hor. Ez dakit. Nik uste dut horrela ongi, polita da. Bai. Gero, nahi dut jakin zure iritzea. Daukago 21. dela klika korrika. Ez que, ni korrika honera akordatzen naiz pilat, ze, neuan, umiekin lanian, momentu hartan ludotekan, eta akordatzen naiz logo hau margotziara koloriekin, ez dakize pankarta bat itxen. Ez que bat... Gustatzen
Badu, en plan, jostagarritasun hori ez, gerora paperetara eta horrela pasatzeko. Baina eske, fijatzen baldin bazabe bai, Euskaldun horretatik, danak dauke nahiko, osea, ez da kolore paleta berdina, baina bai, agertzen diala kolore berdinak, hau da, horixa, morea, la rosa, berdea, naranja, hemen, ez? Osea, garai bateko, osea, hasierako kentzen dugu klika eta jartzen badugu ernai, izan zitekin berdina. Bai, izan leike. Orain, naranja bihurtzen da, adibidez. Bai, hor ja, nik uste dut ja 19. Bueno, claro, ez, 10-12 eta bebai. 17. ere, 17. izan zen lehenengoa esango nuke. Ze ja, hor presente dagoena da laranja. Baina ikusi goixan, 10 eta horretan bebai dago, naranja. Goixan, top. Bai, egia da. Pues agian 12. o 10. aldatuko zen. Agian 10 urte urrena izan leike. Ezakit. Bai, neri galdetzen baldin moztazu AEK kolore da, nik naranja esango neban. Bai. Lehenengo esan. Bai. Ba, bueno, hemen utziko dugu. Non utziko dugu? Polita da edo ona baina... Ona baina. Bai, ez? Osea, politxa altzan izan, baina geratu zen hor. Geratu zen. Ba, Andoni, mila esker pasatzearen, Andrea ere mila esker, espero dut, honegin, bide batez, Andrea, honegin. Andrea jasini. Eta TikToken, Twitchen, YouTubeen egon zareten guztiei, esker, mila, baina pilo bat, Andoni, guztiekin egiten dut berdina. Bai, esan. Ematen dizuet aukera, zuek izateko agurtuko duzuenak zuzenekoa. Itxoin, prestatu behar dudala pixka bat. Vale. Esan ze korrikako abesti gustatzen zaizu gehien? Eta... Bueno, nahi baldin mozuen, sare sozialetan dago gaur ranking bat, indotela nire abestixen top 5. Eta zein da top bata, spoiler, ez, top 3 dagoen bat. Nahi dozu dana esatia. Ez. Hortarako junbiadia ikusten. Karo, vale, pues esan... Baina... Aurtengoa? Aurtengoa ez. Aurtengoa oso politxa da eta gitxa da azkenengo egunetan asko entzuten garela eta dagola pixkanaka hemen sartzen. Ni zenbat eta gehiago entzun, zenbat eta gehiago gustatzen ari zait. Bai, baina ez dago nire topian. Vale. Baina, beste gauza bat dago korrikako abesti ofizialetatik kanpo, ez dugu ahaztu, Pirritxeta Porrotxen txispun korrika. Bai, atzo... Dala... Atzo, Ian, uste dut agortu zela horrekin. Ian ez Trikuxabi agortu zen duela egun. Ba, eske abesti hori da onena. Orduan, nahi duzu horrekin agortu? Ba ez, zeo zer zangot ez dakit. Ez, baina jartzeko fondoan. Bai, ba jarri hori, klaro, bai. K-O-R-R-I, hori. Ez que Pirritxeta Porrotx asko maitxe ditxugu, Bai, nik aurrekoan egon nintzen pentsatzen, claro, niri txirrimirri eta txiribiton aspertzen ninduten pilo bat, eta ni nintzen como takolo Pirritxeta Porrotx. Bai, total. Eta orain pasatuko da berdina, emango die pereza eta gustatuko zaizkie gehiago bergarako, nola dira? Potxetalotx, no? Eta gehan, perezon maxima, Pirritx Porrotx eta Marimototx. Bai, hombre, nik uste dut bazkenian generazioak aldatzen doia zen enean igual gertatzen dala bai hori. Karo. Bueno, bega, gu bagoazela, zu bazoaz gauzak egitera, ni banoa ere afaltzera, xuxia. Bai. Aia maze hona. Bega, zurea da hitza. Bueno, agurtzen naiz hemendik esan ez da noi. Supergarrantzitsua dela gure hizkuntzia erabiltzia, geroz eta presentzia gehiago edukitzea sarietan uste dela klabe bat gaur egun, azkenean gaur egun sarietan bizi galako,
eta gu gala gure hizkuntza maitatu behar dugunak, erabili behar dugunak, eta hemendik eskerrak ematia nahi dut azteko aekai, movida guzti hau antolatzen da belako, baina, batez be, eskerrak ematia Iruñei, azkenengo egun honetan, kriston lan hartzen zarelako egunero zuzeneko honek itxen, kriston meritu daukozu, korrikan inguruan berba egin, gonbidatuekin, bakoitzak bere esperientzia saltzeko, animatzia da noi korrikan parte hartzera, eta zela ez, adi egon, zapatuan, goizeko zazpirak inguruan, Bergarako xaxaukin, horregongo naizela korrika itxen, nahi da benak zuzenian ikusi, eta nahi da benak bideo erakutziko zuegu. Eskerrik asko da noi, eta gorantziak txatian eta komentatzen ibilidan jende guztiai, eta Iruñe, laizter ikusiko gaberri. Noski! Venga, kuadrilla, agura, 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 agura! Bat agur! Atajatzetik Bilbora. Es natural.